Jone Zabala dugu platoan. Bera lasartekoa da, baina Nafarroekin nahiko lotura estua dauka. Orain, produkzioan, ilustratzaile moduan dago lanean, eta gaurkoan egiten ari den guzti honetaz mintzatuko gara. Ongi etorri, Jone. Eskerrik asko. Zer moduz? Oso ondo, mentxe bizitan? Ja, bez. Bueno, irail pixkan duzetxoa izan duzu? Bueno, bai. Etxetik honea, paseotxo bat, baina gaurko egunakin eskertzea. Eguzki pixkatekin dietik hartzea. Bai, egia da. Eta zu berez, lasartekoa zara, Gipuzkoarra, baina baitaren Nafarroekin lotura nahikotxo duzu. Bai, bueno, aman aldetikan baztangoak gea. Amatxi iruitako dakat, eta txizigakoa, eta, bueno, familiak hau iruitan, kaixo iruitako familia. Kaixo hartxoko borda, eta da nahi. Baina hoi xerdun bai, noizenka ona ititugu bisita de xente, bai. Eta gainera, orain zaude, bueno, A2 konpainian lanean. Bai. Eta haiekin ere proiektu bat egiten duzue, eta hemengo jendearekin ere lan egiten duzue atope. Bai, guztiz, gaina, hoi da rarua ez, gu konpainia sortzez astigarragakoa dela, astigarragan gaudela, baina gure lan nagusia Nafarroan egiten degula, hola guztiz, eta bueno, zuko jo ondo dakizure bai. Bai, bueno, ezakin antzako itxasorekin egiten dugu lana, oantxe bertan. Eta, bueno, A2 Teatroa konpainia bezala, 1984an damaki funtzionamenduan, baino, lan komertzialak esango dugu ez, autore lanak egiten, antzerkiaren munduan, baino 2016-tikan aurrea sortu zen adar oso berezi bat, ze gertatu zen bere garaien konpainia sortu zutenetako kide batek ez behar handi bat jaso zuen, eta izan zen esperientzia oso traumatikoa konpainiantzako, eta izan zen momentu bat planteatzeko ez ze egin nahi izan, da zergatik aizian ez hori bide hortan, eta hartu zen erabaki bat, lana egiteko gurire bai ez, zerbait emango zigun lan batek ez saltze hutsak edo antzez lan egite hutsak baizik eta vitalki ez, zerbait bueltan ekarriko zigun zerbait egiteko, eta orduan sortu zen Giza Eskubideak estenara, Derechos Humanosa estena, dala lan hildo berezi bat, nun lan egiten den esklusio zaugarritasun egoeran dauden kolektiboekin. Eta gaur egun, 2016-tik anonuntza egin dira 7 antzez lan sortu dira, kolektibo ezberdinekin, langabezia iraupen luzeko langabetuekin, menas, menakin egin dira baitarea, gaixotasun mental diagnostikatuak dazkaten jendearekin, mejoranako jendearekin egin da lana. Eta oaintxe bertan, giratzen egian obra berriakin, da egia lanean pobrezia egoeran edo etxegotasun egoeran dauden jendearekin, eta zehazki Iruñako Paris 365 komedore sozialeko izandako jendearekin, eta gaur egun bertan dagoen jendearekin ere, eta itxasorekin ere. Atope zaudete. Bai, ez dakau aspertzeko denboa asko, egia esan. Eta zu berez, zu sartu zinen A2, baina zu berez, produkzio lanetan zaude A2, Bai. Baina zu berez, zer ikasi zuen ez zu, ilustratzailea zara? Bai, ni izatez, ilustratzailea oain gaur egun naizela, pintura munduan mugitu izan naiz bizitza guztia, baina bizitza guztia, desde que tengo uso de razón, holaxe esan dezakeu, arte errak ikasi dut, eta, espezializatu nintzen artean eta teknologian, eta horrek gerora eraman dinduen ikastera zuzendaritza artistikoa. Eta, pixkat ezakitez, nire ikasketak, nire afizioak eta lan mundua jundia pixkatez kanalizatzen, eta gaur egun hori bukatu dut produkzio lanetan, bai, oaintxe bertan niretzako berriagoa dan munduan dela arte eszenikotakoetan, baina horretikan telebistan munduan ere naiz produkzioan. Eta, nik uste hori ez, pinturak, zuzendaritza artistikoak eta produkzioak azkenen sorkuntzan zati handi bat dakala.
eta hoxe gaur egun banabil produkzio lanetan, eta gero aparte baita ere ni lasartekoa naiz, eta bueno, COVID garaian lasarten eduki genuen bultzada hola berezi bat, eta izan zen elkartu ginala ikusentzunezko eta arte munduan dauden emakume dexentek COVID-an, elkartu ginen egun batean, eta esan genuen ze. Zerbait egin behar dugu. Bai, zerbait egin behar dugu, eske gainea zen, gu elkar ezagutze ginen, bueno, de hecho, oitako emakume bat da, nire kuadriako baten ama. Baitu. Eta ezagutzen geha danak, beti danik kasi-kasi, batzuk ez, baina askotan izan da, elkarrekin lan hain deulako, baina geho ez dugu, ez? Osa, izan da, como ez, beste entorno batzutan, gehiengotan gizonen arteko ekipo honditan, eta ez gehala saretu, ez deula ez derrin, da, bueno, hortik aurrea, lan luze baten ondoren, 2 urteko lan luze baten ondoren, elkarte bat sortu genuen, itxien irudia eta hitza elkartea. Eta, bueno, eta gaur egun, ematen ditugun zerbitzu batzuk, eta zerbitzu horien bitartez gero ere bai sortzen ditugu gure proiektu propioak, eta, bueno, bertan ilustratzaile bezala, editorialerako ilustratzaile bezala nago, baita ere. Ze guai. Eta, ostras, gozu denbora bigi proiektu handi horiek guztartzeko, azkenean, badira nahiko potenteak, ez? Bata eta bestea. Hala, moduz geho nire bai pinturako irakaslea naiz, bigarren hezkuntzarako, eta bueno... Egia, egintzen duela baita ere masterra, ez? Bai, eta gaina, adibidez, Urnietako kulturetxean ere pintura irakasle nago, bueno... Pluriempleo? Bai, totalmente, badia lan batzuk ez, pixkat mugituak dianak, egia da produkzio lanean estanko nagola, eta bestea temporadaka mugitzen da pixkat ez, bueno, enkaje de bolillo ziten batzutan, hola izatea alako, baina, bueno, asko gozatzeten mundu bat eta lan bat da. Eta antolakuntza baduzu, vamos, fina, ez? Porque... Bueno, bai. Nik uste bai ez zian, bestela ezingo zenuke guzti hori uztartu. Temporadakare bai, batzutan nubet organizatzea, beste batzutan bai izatea danak kaos bat. Gainezka. Bai, guztiz. Eta ipatu duzu, txikitatik ez, ez dekitengu uso derratu esan duzu, zaudela pinturarekin hor harremanetan edo nola baitez? Bai, guztiz. Nik ustez, eske nien naiz goatzen, ni pintatu gabe. Ze guai. Osa, nien naiz goatzen. Zure lehenengo oroitzapenak ez, zira margotzen edo... Bai, eta gaina izan da zerbait ez definitu dian zerbait, osa, totalmente inkonstiente, baina txikitatikan, osa, gure lagunen dargazki ikusi dituzu eskolan, da jone hauti da marrazki batekin. Ke guai. Ez daki zergatikan, baina beti, nire izenan aparte, osa, ondotikan, beti joan izan da pintatzea, edo pintura, oionek pintatu iteo, oionek hau iteo, osa. Nik badu lagun bat, eta berni esan zidan, ez zuela inoiz ez pentsatu ogibidetzat izan zuela orain da tatuatzailea, ez? Bai? Bai, zuere izan zara, ez? Bueno, ikasten nahi naiz. Ez ez tanto ja apuntatuko benikan naizelako, baina ikasten nahi naiz. Bai, bera orain tatuatzen du, de hecho egin du ilustrazio hori, bai, deitzen da. Eta berak esan zen, ni beti, nire oroitzapenak dira margotzen, eta gero beti modu berean errekonozatzen naute ez, ibai pintatzen edo, ibai margotzen edo, ibai pintura batzuekin edo, eta berdina. Bai, eta ez dakit ustatu barruan ematen da zerbait dala. Nik ero egila da, nik bai mandetela, beti da nikan ikasietela hori, oso zuzen dutak jo naizela. Batxiller artistikoa inun, zutenian karreran sartu nintzen. Arte ederrak egin zenituen? Bai, arte ederrak egin nituen, orduan, klaro, aparte de beti da nikan ordu asko sartu joten zerbait dala, gero ere formakuntza oso jasoet. Orduan, zorte hori eukiete bai gozatzeko ez dakit, gaina etxealdetikan neramak oso ondo marrazteu, nerama oso da. Ez du sekula ikasi, orduan bakarrik iteuna da kopiatu, goitik bera hola aztea, pasada bada, baina, bueno, beak onartu izan dit, beak gustatuko litzaiokela bere garaien hori ikasteko aukera, euki izan balin bazun, baina ez zuen euki, beste garai batuz dialako, eta bueno, esaten, venga, ez zu, kade. Eta orduan ez dakit, nik uste dukitela askapen hori beraldetik handa dana laguntza mandiatela une oro. Karo, hori ere eskertzekoa da, ez da beti gertatzen, ez? Ez. Zenbait jende inposatzen diotela, zer ikasi edo zer egin, eta... Bai, gero dakigu, ez? Miskat, zuk ja, nik uste denboakin da
Gehien bat, karrera bukatzezunean, ematezula hor dan bateko polit bat, eta esatezula, ostras, nik ontatikan bizi nahi baldin baet, behintzat, klik bat inbardet, te tienes que buscar la vida. Bai. Ez dala, erresa. enfermeritza bat ikaste ez dut, eta gero jarraian azterketa ere dut, eta lanian astezia. Ez ja, establezitua daukon bideo bat dala, hemen ez, hemen inondik inoa ez dala. Baina, bueno, nik uste, egon inbertzeala. Bai, oso prekarioa da, oso ez egonkorra, ez? Bai. Eta gainera, baita gertatzen da, lehen esan duzuna, askotan uztartzen direla, edo fusionatzen direla, lanbidea edo lana diren gauzak eta esialdia diren gauzak, ez? Bai. Azkenean, gustoko duzun zerbait egiten ari zara, eta orduan gero, azkenean batzuten zegizun non jarri Muga. limitea, hori muga, eta erotu zaitezke, osea, izan bartzera, ez? Bai, baina nik uste dut hasian gertatzeala, gio ja. Ja, badakizu deskonektatzen. Ez dakit deskonektatzen, baina gio nik uste dut nek oso sartuta baldin bat zaude eta ja horta dedikatze baldin batzea, ja nekatu itezea baita ere. Bai. Eta orduan, ez dakit, muga hoiko neurrioik jartzen dituzu, ez? Bai. Venga, hau. Ja. Eta hoion ja beste denbo hau, beste zebait eta. Gustatzen zait, baina bueno. Incluso disfrute hori galdu duzu noizbait, porque hori Ba. gertatzen da baita ere. Bai. Egiten nahi zerbait, eta jo, hau da, nik beti amestu dudan zerbait, ez? Eta baten ez dut disfrutatzen. Ari naiz, gerorako pentsatzen zafalduko dudan gero, edo erosi behar dudan eroskin, jo que se. Gertatu zait, eta izan zen gaina epoka batian ikasten nahi nitzala. Eta garai hortan genekan exigentzia maila oso handia, lan kantitatea handi bat, eta ordu asko sartu bertzian, baina bakarrik aprobatu alizateko. Eta gila bai, denboraren ondoren izan zala hain mekanikoa, izan zala hartu nula distantzia bat, eta de hecho izan zen, gero karrerako garai hortan, betian ikan pintatu egin izan nula, eta... Zinean pentatzeari. Ez, jarraitu nun, baina ja hartu nion hainbesteko, ez mania, baina ja hainbesteko perfekzionamendua ansiedade pixka sortzeziala. Osa, nire lan berdinak, enunez inoiz bukatzen, zan beti buelta bat gehiago, ja, enitzan gai, okin nun temporada, enitzala gai jarraitzeko, esatura, jazta. Zer sorduri jartzen itzan. Eta ardun denboraldi hortan, pasatzen egiten teknologiakin uztartu nula, eta zenitzala pixkat beste bide batzuk egiten, eta kurioso izan zen, zenik betianikan hori pinturakin, iritsi nitzala, eta karrerako gradu amaierako lana, performance egin nun. Ke guai! Gara zen bere garaien dantza garaikide egiten nun, eta uztartu nun... Dantza ere egin izan duzu? Bai, bere garaien, bai. Guztita dakat hori, euskal dantzatik etorri nitzalako eta gero garaikidean sartu nintzen. Eta, bueno, izan zen momentu bat horrez, eskatu ziala... Bai, aldaketa bat behartzen nuen, ziatzen den... Guztiz, eta etzan enula sortu nahi. Ze sortzeko, nik uste momentu hortan ukinun beharra zakit, kapazitatea, handia izan zala, baina bai, izan zala oso politia, gorputzak eskatu ziala beste bide batzuk esploratzea, eta hortikan jo nitzala. Berriro egin dut, ez, gero berriro pintura itzuli naiz, baina bueno. Baina momentu hortan, egin duzu, zerain adosen performance bat egiten ari gara. Bai, baitare. Eta hori zure parte izan da, ez? Niri esan diate hori izan dela zure parte baitare zure interesuk eta beste norbaitek nahi zueltela urubete hortz. Horrelako bertsio performatiko bat egin. Bai, egia da, ze oain arte hori giza eskubideak estenarako oain arteko emaitzak izan dira, estenatokitarako antzezlanak. Hori da, klasikoagoak, ez? Hori da. Eta geho bi dokumental. Kontua da, klaro, adosen daudela, bi ramal potente dazkaula dela, gure zuzendari izan dako Garbi Losada, arte eszenikotan ez oso murgilduta dauna, eta gero aparte, Jose Antonio Vitoria, dela proiektu honen ebai sortzaietako bat, eta gaur egun adosen da zuzendaritako bat, beak zuzendaria da, zeneko zuzendaria da, eta gidoilaria da. Orduan, dazkagu ez potente gabiltza bai ikusentzunezkotan, sorrera hortan, eta arte eszenikotan, orduan, baliabidoiek dazkagu ez uztartzeko eta ikuskizunako lakoa sortzeko. Ze pasatua, ni adosen sartu nintzen nian, nik uste karri nula alde erdi plastiko hori. Eta bai, oain arte lantzen egian gaian
gehiago zabaltzeko nahi bat genekala eta kalera saltatu nahi genula, bakigu, ez. Kalean zerkiak dazkan komplikazio guztioi. Bueno, beste egunean, komentatu genuen hau elkarrekin, edo ez? Gertatu zena, azkeneko emanaldian errenterian? Bai, bueno, ez gainetikan, baina bai, osea, ez usteko hiek, ez, osea, gertatu zela. Bai, emakume batek hor besarkada bat eman ninduela. Bai. Performance erdian. Espontanea bate hontzan, performancean barrun, pixkak beldurten ginen, baina bueno. A mí me encanta, O sea, bai. Gauzoiek me encanta. Zu antzertzen naizalako, ni produkzioan naholako, infartito. Baina bai, ondo juntzan. Bai. Baina hori, bai ez, igual sorrera hortan, antzezlan honen sorrera hortan, bai eman diogula importantzia handia. Nik uste ikusentzunezkoak ezazkagunez, ez alderdi plastiko puntu horri heldu gehala eta performantzai puntito eman nahi izan diogula. Berria dela ere bai, oin arte ez dela olakorik egin. Eta horreiten duzu kriston mural polita, eta bota behar izaten dugu beti. Beti. Eta bi pase daudenean, pues bi botatzen Bi mural. Beti esaten Bakarreta. etxera emango nuke, baina karo ezin ditu guztiak etxera. Zela, saizuna ezunean esan, da niko nahi zure etxea, tengo izutola pateta oso bat. Ke guai. Eta adibidez, tatuatzaile moduan ikusten duzu zure burua etorkizunean. Bai. Bai, osatuko litaizuke? Bai, denbora eta momentua aurkitze baldin baet, da beste hogi bide bat, pues, gustu hartuko nukena, baina bueno, esatezunez, gero aurrera behira inberko segmentazioi, bueno, eta hoin... Aukeratu ez, zer. Hoi da, zein naher, nola nahet enfokatu hau dana, baina bueno, gero ni oso saltxera naiz, orduan ez, como que pikoteo mucho. Claro. Oire ez da ona, ez azkenen bakizu danetikan pixkat, baina gero etzea espezializatzen, berdezu... Baina hori ere interesgarria da, ni hori horrelakoa naiz pixka bat. Bai. Eta interesgarria da jakitea ahal duzula ere, ez? Ze, askotan ikuste esaten digutela, zu ona zara ezaki zerretan, ez? Adiez, margotzen. Bai. Eta pentsatzen duzu horretan zarela ona bakarrik. Baina gero kontrolatzen zara, jendea orokorrean ez dela bakarrik ona zerbaitetan, zehazki. Oso... Anistasun asko dago gure gustuetan eta gure, ona garen gauza horietan, ez? Eta hortan interesgarria da, hausartzea, gauza garria frogatzera de, pues, hau ez dut inoiz egin, baina zergatik ez? Bai. Zaiatuko naiz? Nik uste, baina nik uste toialare ez dala danontzako. Gustatu bertzaizula salirte la zona de confort. Bai, baita ere, baina ez dut esaten zure ogibidetzat hartzea, Osa, hori bai dela, como... Salseo, ez? Osa, probatu gauzak ikutu. Hori, baina bai, naiz eta fabrika batean lan egin, Baina gero, jendea osartzen, bueno, pues nire margotzen dut, fabrika batean lan egin, baina margotzen dut, eta sukatzen dut, eta egiten dut hau, eta bestea, ez? Eta, ogibidetzat hartzea, hori bai dela pixka bat gehiago, como... Ba, eso, seriogo hartu berdezulako, ez? Baina egia da, bai hoi, beste gauz bate, nik uste hola izan bertzeala, ez? Gustatu bertzaizula, ogorputzak eskatu berdizula, adibidez, mugimendu asko azkaten pertsonak, hola izatea, ez? Behar dituzte estimulo diferente pila bat, eta horratik gana, pues hain hau ingoet, edo, gero hau probatu nahet, eta hemendikan ia beteatu eta gustatuko litzeake hau probatzia. Nik ondo ikustet, nik de hecho ingo nituzke, hola, mila gauza, ez daka denboa, eta harbi hori da pena. Baina iritzen zaitu oso politia dela, ez? Gaina dakazu aukera redeskubritzeko, ez? Zu ikusteko beste alderdi askotan eta beste espazio askotan nola funtzionatzezun. Azteko ere bai, ez? Igual desprotu zora, esan, ostras, que guai, ez? Gustatzen zait pila bat, jarraituko eta egiten da, igual bide bat aurkitzezu. O ez, esatezu, joe, pues, ze gaizki, ez? Ez da gehiagin nahi. Ez da nirea. Hoi da, izan daiteke, baina ez dakit, gero badago jende asko ere bai, zen ipasatzen zait, igual, lagun batzukin da, ze ingo dugu hau? Bai. Como ez. Orduan ez dakit, oia igual izaeran, ez? Atletikan di joan zerbait da. Bai, hori fijo. Eta gehi bat sortzaiak egan pertsonantzako uste dala izan naturalagoa dala, ez, prozesu hori edo hori gertatzia. Izan daiteke, bai. Igual, zuere, bidaiatu ere izan duzu nahikotxo. Hori nik uste baita ere, saltzera diren pertsonak ez, mendikara joatea ere, mutaren zaiela, bai. Ez egon zara Txinan, baita ere, Txinan, Mexikon. Bai, Eta hori izan da baita ere arterekin lotuta egin duzun zerbait? Bai. Txinan neunitzan eskola baten praktikak iten.
bere garaian okin bikote bat, eta behazeon bertan, bere grado mailerako lan aiten, guginan Juetxinen, dala Uentzoko distrituan, Xangaitikan 4 ordura, eta, bueno, ni ere itxinitzen, 18 urte bete berri. Gaina graziosian zan, ze bidai horta juteko, zan nire lehenengo bidaia bakarrik, ordu nire gurasok esan ziaten, ez. Etzea jungo, dani oso burugo, gaztaro bat pixkatu lan muitua, orduan. Errebeldea. Bai, eta ez ni juningo naiz, ni juningo naiz, da, ez dakazu dirurik, etzea jungo. Nik 18 dazkat, pasaportia dakat, eta lortukoet, moduan juteko. Eta hor jasintzan frego batian sartzen. Da, justo, garai hortan itezan lasarten nintzen lehenengo aldiz mural lehiaketa bat. Lasarte horian ere herrian. Intzan lehiaketa bat, herria pixkat pareta zaharrak, da, bueno, txoko zaharrakola pixkat berbiziu, no? Bai, berbizitzeko. Bai, berbizitzeko. Eta hortxe aurkeztu nintzen ni, nire karrerako lehenengo urtean, eta inbertzan aniztasuna zangaia, eta inbertzan bozeto bat, eskuz, hori sobre batean bidali, anonimoki, eta aurkeztazan jende guztitikan, 5 mural aukeratuko zituzten, da 5 mural horiek iningo zian, herrian zehar. Eta mural hoitan, gero jasariak egongo zian, ez? Eta, bueno, pues zauden 3 sari, eta nik Txina juteko beharrun o bigarrena gehiatu, o lehenengoa gehiatu. 1.000 euro, o 1.500 euro behar nitun, baina behi juteko. Eta hoizan, apirilen, nik nahi nun jun, maiatza bukaeran ekainan. Orduan, bueno, pixka, adrenalina, venga, guazen. Orduan aurkeztu nun, bueno, pues de repente, cosas de la vida, aukeratu izan. Vale, oso ondo, mural bat behar nun. Hasi ginen iten, nire lehenengo murala, nire bizitzako lehenengo murala. Esan nun, bale, zeingoet. Bueno, hasi nintzen maiz, probatzen, da ni oin arte, pinturatik anator, bale, brotxa pintura, pintura plastikoa, hola ingo dut. Zer ere bai, nik paperian inunian, oso ezberdina da, paperian da, gero, kriston pareta batian itia. Perspektiba, nasketak, bueno. Ja, guztia, klaro, bai, nik ez da egit, baina, Bai, guztiz. Eta gaina materialak probatu dituzu, ez? Material bat abestiak nola bizi dezaken, nola nahasten dian, noiz zorratu daiteken, eta hoi dana, eta, bueno, pues nada. Ingen un murala, gaina grazioso izan zen itzan ni hor, eta herriko kalde batzan, orduan dut zian lagunak bisitan, bi bueno, guai! Bi egun genezkan, da, bueno, de hecho, gaina izan zen kuriosa. Bi egun bakarrik murala bukatzeko? Bi egun bakarrik zian, klaro. Orduan zen pixka estres. Eta grazioso, pues igual familia etorri izan, bokaioa jaten gero aulki batzukin hor, pues hola on ginean da izan zen, bueno, esate, bira. Ez dakit irabaziko eten, baina, bueno, esperientzia bezala, ez, nire herrin pareta bat pintatuet, 18 urtekin, pozik nago, bueno, kontentu. Eta tardun ja, iritsi zan eguna, el veredicto. Eta nian ainurduri, nila inorria bisatu. Zen eure soiz ezerrez. Eta zan herriko udaletxean, iriste ginen sala batea, eta bueno, eta esate zituzten. Prentsa hortzeon, eta... Bostetik gero 3 aukeratzen zituzten, ez? Ez, 5 zezkaten saria. Bale, baina behar zenut lehenengo Nik behar nun gehatu. Zer nervios. Nik kagauta, baina nintzen guztitan, jendia etorri izan Gasteizetikan, etorri izan jende muralista, eta ninean hor, nire lehenko murala inda 18 urtekin nire herriko daletxean, hola, da ni, bueno, a ber, zen pasatzean, hemen. Eta hasi zian izenak esaten, esatu zen 5. Enitzari eta ni, bueno, bien, ondo. 4. Enitzar ni, bien, ondo. 3. Enitzar ni, bien, da ni ja, a ber, ¿qué está pasando? Que me voy a China! China doan, let's go! Urduri jartzen, 2. enitzan ni, nila 2. izena enun entzun, neria etzala. Da, repente, azkenekoa ni. Gatu nintzen, txuri, atean nintzen, argazkia atea, tal, eta guazen naiz gehortikan atean nintzala. Baina ni, baina. Oye, lasartera joan bar naiz murala ikustera, jarraitzen du? Bai, hor da, eta gaina, mantentzen da, ez dute izorratu ez zerrez, hor jarraitzeu. Eta, klaro, eta ni hortikan, junitzen, nire gurason gana, ziala hor kafetegi batian, da. Bai, baina nien ez errezan, ez zekiten, ez da nune honitzen, iritsi izan, da, diplomakin, da ni, bueno, Txina ni joala. Txina ni joala, nire ama zurrubil gaixua, ze? Bat bezala, da ni, bai, bitu, ez dugu zapixatu, bostakize. Bueno, juginan etxea, egaldik hartu genitun, eta hoxe, pues, Txina junitzen, eta bertan ninitun,
praktika batzuk, ikasleekin, arte irakasle bezala honitzen, Ke guai. eta bertan ere beste mural bat genuen umeekin. Ze guai. Lankidetza. Historia polita. Bai. Menos magaltzizu dala. Bai, gainaztu batzenekin, ustez. Ze? Historia batzenekin lazuk. Ez nekien, ez. Ez. Bai. Eta gero, bueno, hirugarren mailan Erasmusa inun, eta honitzen Mexikon, Guanajuaton, bertako guai. unibertsitatean. Zenbat hilabete egon zinen? Ba, honitzen 6 hilabete, eta gero berriro itzuli nintzen, eta berriz egun nintzen. Orduan pixkat luzatzeko aukera aukin nun. Eta hor bertan, pues, bueno, bertako unibertsitatean interkambioa egiten, eta oso esperientzi polita. Ze guai! Jo, pues muralana bai, joan barra ikustera. Eta ezagutu bartzara Ibairekin naizu. Bai. Ibai ere da muralista. Jode, bai. Kristo mural politak. Gaina grafitiak indan abileko ja suposatzet. Claro, egiten du grafitiarekin muralak, bai. Eta beste tipo batekin deitzen dela Pello Iglesias, Nafarrokoa ere. Bai. Eta, bai, herrian egin dituzte baten bat, Iruñan ari dira baita ere. Eta oso guapo egin dituzte. Ba, ezagutu berko ditut. Bai. Bai. Oina gaina, ja, ez, murala iten hasten naizela, Claro. behar dut, como pixka denboa, oina murala emango jo gehiago. Claro. Bueno, eta badaki zertxo bait ekarri duzula guretzat baitan, eh? Bai, Zure arteren bai, zati bat. bai. Lasartera ez baldin bana joaten, pues, behintzat ikusiko dugu. Bai, bueno, ekarri zuet, da, Zer guai. Ineten azkeneko ilustrazio digitala. Ze, hori da esaten duzuna, ez? Partekatzen dituzula, como eskuz egiten duzu lehenengo eta gero ilustratzen duzu baita ere. Bai, digitalean, gaina hori, bueno, digitalean egiteko bi modu daude, ez dela vektor bidez, edo vektore bidez, edo pixel bidez. Eta nik egiten dut lana nahiko pinturan gertugua dan Photoshopakin, osea pixelak egiten dut lana, eta bueno, horrek ematen dit aukera, bueno, beste tratamendu bat emateko, baina ia sorkuntza modu berdin egiteko. Bai. Eta hau da egin duten azkeneko lana, berri-berria, azaroko 25-eko kartelantzako egindako ilustrazioa da, eta bueno, pues hementxe dago gaina. Gaina inspirauta dago Aralarren. Ah, bai, claro. Aralargo San Miguelen dago inspiratuta, eta bueno, hemen dago, ez, emakume gerlaria indarkeria matxistan aurka, no, dan pixka metafora hortan. Eta, bueno, hauxe da nire aportazioa. Ba, jarri, bilatuko diogu txoko bat. Hemen dakit, ez du jarriko zuretu. Hor, pilatzen da. Bilatuko dugu egan. Bai, hortxe. Hemen jikirreta eztiarekin hemen, karo. Artistek erartute eztia eta jikirrea, horregatik. Bai, ez. Ze guai, ze polita. Joder, nik pentsatu nekarren batzen nuela adosen erabiltzen dugu mural hori. Bai, baina, bueno, hemengo pareta bakizu dela, ia, o altugua da, esango nuke. Da kristona. Baina hau superpolita hor. Da, hori da gaina, beste formatu bat, egia da dosekoa dela beste estilo bat totalmente grunge, baina, bueno... Baina juego, txuria eta oso polita. Hombre, dana pentsatuta. Ze polita. Bazenekien txuria zela? Ez. Trampatik. Zer guai, pues oso milione. Eta orduan, konta jozu pixka bat, orain hemen proiektu askorekin, eta etorkizunean horrela baduzu zerbait badakizula, en plan, pues, hau fijo egin nahi dudala, edo honekin jarraitu fijo, edo mendi guzturteetara, pues, ez da, imaginatzen duen dene burua ez da ginon. Ba, gila esan, ez dakat ideiaik ere, eta, bueno, baino lasai nao. Perfecto. Eta gila esan, ointxe bertan. Badirudi psikologaren konsultzo dela. Ez dakit zer dudan, baina lasai nago, uste dut. Noi paniko, ondo? Noi paniko! Batzutan bai, baina egia da, oain arte nahi izan deten guztia, pentsatu izan deten guztia, ez zen lortu, bukatut beste toki bat oso ezberdinetan. Bai. Guztiz. Esan nahi gabeko tokitan, adosen nahi gabe bukatu nun, ia esan daiteke. Ez que nola bukatu zenuen adosen, ez? Azkenean, hor... Lan eskaintza bat ikusi nun, aurkeztu initzan. Bueno, ni hemen berdin, hartzuten kazetari bat, eta ni ez naiz kazetaria, baina... Hoi da, baina sorpresa politia, ez? Hori. Orduan, ba, bueno, zakit, usted, aizaizkitela gozak iristen, igual ez diala, zehazki, pinturan inguruko gauza hauek. Osa, hori bai egia da, ez, pixkat bainik landu behar izan deten zerbait dela, adibidez, elkarte honen sorreran bertan egote hori pixka bat ez, markoa sortu behar izan diotela,
Baina ez dakit, nik uste hemendik 10 urte inguru hortan, bitarte hortan, voy a dejar que me sorprenda la vida. Perfecto. Maravilla. A ber, nu bukatzen, baina, bueno, bai... Zer dituzu, nadinekoa zara, ez? Gutxi gora bera, uste zu bai urte bat gaztegoa naizela. Vale, perfecto. Baina hori oin arte zorte aukieten ez, pixkat, nire munduan ingurun nabilela, hain ez eukitzen zorte pila bat, lanaren bidez gauza gehiago ikasteko, eta beste alderdi batzuk ikusteko ere bai. Eta barduan, bueno, bai dakatela antojotxo batzuk bezala ez, hau nahiko nuke egin, adibidez, gustatuko litzeak pila bat, liburu oso bat ilustratzea, hori aurea beira. Eta tatuajearena adibidez bai gustatuko litzeak ez, o bentsat artetxo bat eukitzea, o noizbehinka egin alizatea, ja ofizialki bezala. Berez, tatuajea hasten zarenean egiten dituzu hor limoietan, tarainetan edo inventatu egin dut. Bai, dago pile sintetikaz dian plastikozko material batzuk bezala, txerria zalian ebain daiteke, harakina jutezea eta bazkazume kortezaz ezer dotal. Bai, eta batzutan zaizkizute eta gero bestela frutan. Frutan, hori. Eta gero lagun majuak baldin badazkazu. Hori, edo zuzure buruari baita ere, bai. Ola astezea, gero argita garbi egin dezakezu, o lagunak. Nire hasi nintzanean lagun batek galdetu nion, nire karrerako lankide klasekide bazala, eta berak bai dedikatzen dela mundu orontare bai, eta esan nion, nahi nuke hasi, aldiazu gomendatu, nola hasi, zerekin hasi, eta, bueno, beak esantako gauza pare batzukin nola hasi nintzen. Baina gero bai egia da, azterketa batzukin berri duzula, nozio batzuk berri duzu ez, higieniko sanitarioa eta dana, hori egiteko eta dana, hori gabe egitea peligro bada, orduan, bueno, horretikan. Hobeto jendeak inasi horretikan lehenengo titulatu, ikasi, ze egia da bere arrisko handiak dazkala. Gainera, ez dakit hau horrela den ja, baina nik uste dagoela intentzioa FP bat egiteko... Ziur aski. Nik uste, tatuaje munduan titulazio bat lortzeko, nik uste horrein dagoela, edo sortzen saiatzen ari direla FP bat. Ba, Eliak bat harrituko, eta eharra izango litzak, ez? Kiston jende pilo bat jungo zala uste irutu ez zait. Ze jende asko koriteo, igual tatuatzaile ezagunetan zoaz, eta zu joa, zure pupillo izan daiteke, eta onduan jartzea ikasten. Eta gero zuk azkenen zure portfolio itezu, eta ja profesionalizatu itezea. Gero ere egia da badoela kurtsoak, ez kurtso intentsibo batzuk, hor da dedikatzen dianak, baina hola hezkuntza munduan, ez, egia ez da hola, baina hola baldin bada. Zure ustez formakuntza da garrantzitsua edo ezinbestekoa edo, bueno? Ezinbestekoa, entre comillas, ez, baino, egia da formakuntza bat gabe naizazut berezko zerbait izan, generalizatzea nahi naiz, gero garbi badaude kasu batzuk, dana barrutik handamak izuna oso intuitiboa dan jendia eta autodidakta dan jendia dao, ni hola izan naiz ikasten hasi aurretikan. Baino, ustez, formakuntzak berak hori dana agilizatu iteula, gehien bat, zuk zuri alandu inberdezu, baina erremintak eukitzia eta norbait egotia erreminta horiek erabiltzen ikasteko zautzako azkenen abanikoa zabaltzia da. Orduan, ezinbestekoa da, ez. Baina gomendagarria o itia, behintzat formalizatu nahi baldin baezu, esan nahet ja egibide bat izateko argita garbi bai. Eta gero ez zutzako zure sorkuntza propiorako ere bai, gero ez da abanikoa handiago auki, ez esate genuna, ez, gero ez da aukera gehiago aukizuk zure lana aurrea emateko edo probatzeko, azkenen sorkuntzan hori da. Bide bat hartu, probatu, ez bali modu funtzionatzen, beste bidetik nikoa. Sorkuntza prozesu bat ez da inoiz bukatzen. Ze, oikarrean ikasten da lehenengo gauza da. Zuk uste bali ez du bukatu dala, gaizki dago. Lo siento, pero no, bideak eritzen junbertzea. Orduan, bueno, hoxe, ez, baino bai, esango nuke. Pues adibidez, produkzio eta horrelako lanak ez dituzu berez ikasi, ez? Izan da, como autodidakta, edo esperientziarekin ikasi dituzu horiek menperatzera eta horiek ongi egitera, Bai, horiek egia da niretzako izan dela ez dut ikasi. Izan zala zuzendaritza artistiko ikasten bukatu nun momentu hortan, COVID garaia zala. Jarraian hasi nintzen lanean, beste lan aukera bat eukinulako.
eta ikusentzunezko ekoizpen etxe batian bukatu nun. Eta bertan egiten genituen ekitaldiak, telebista programak, dokumentalak, ikasi nun nire nagusia zanakin eta prozesuan bertan. Ekipoak ezautze dituzu. Pues, baita ere, zer uste duzu dela produkzioko gauzarik zailena edo gogorrena? Estresa. Estresa inondik inoa. Azkenen ze produkzioan izan bertzea pertsona, pentsatu berdezu gaizki atea daiteken guztia, gaizki ateako dela, eta zuk hortako aurre ikusita auki berdezu, zeuki izen nola soluzionatuko duzu dana. Oiola dalako. Aurre ikusi berdezu gauza pila bat, euki berdezu, gero, donde jentes nik uste bai importantia, ze ekipo... Eta zu baduzu, bai. Espero, Bai, baduzu, eta eske batzutan zaila da, Egoera askotan egotezealako, aurpegia eman behar duzu, pues adibidez, igual municipalen aurrian kaliatza betelako adibidez, bakitu zergatikan, ez zerbait antolatzen naizelako kalian, eo teknikari, udal teknikariekin ibili bertzealako, eo jakintzazu, edo zein, pues, imagina, eske ez dakit. Beste jende askokin itezulako lana, sonidokoak etorritzen dira, argiztapen etortzen dira, igual ezia ezagutzen ere ez. Gauza asko. Baduzu horrelako anekdotarik, kontatu daitekeen anekdotarik, produzionetan egon eta zerbait gertatu den plan, zer gertatuko da? Batzuk bai. Bai, nahikotxo? Kontatu daitezkena. Batzuk, bai, bueno. Bueno, beti goten dira egun horiek ez emateula azten dela gauza okertzen, eta esatezuela, ezin da okerro batea. Bai. Bueno, egia esan, errenteriakoa nahiko horrela izan zen, baina baita ere gure aldetik ere, zen ni egun horretan... Esa izan zian, egun bertzian ustekabe guztiak batea etorri zian. Pintsatu nuen gurpila, joan nintzen hauen bila berandu ez dakizu, etorri gero, zeudela obrak erdian. Ni ez nahi zain berandu, ailegatu bolo bat egitera. Inoez. 20 minutu falta ziren azteko. Eta, adibidez, kasu hori izan zen, bueno, eske euki genituen momentu pare batzuk esaten ez gea gai izango hau bideko. Claro. Argindarra ezkenekan, izan zen, kiston notzaitezu, neguraldi kiston txarra, gauza pila eta juntatu zian, pues hori, estresa handia zeon, momentu hortan, desente limitean ginen, baina, bueno, nik uste ez positiboki azkenen, 20 minutu behan du bakarrik, baina lortu genuen bolo batea aurretatzea. Eta humor ez hartu genuen baita ere, no zegoen humore puntu bat asuntoan gero behin egin da, Bai, da. Baina, eske ni horretzen naiz, zegoela Vitoria hor, bere zuzendaria da, eta zegoen hor... Pasakable esan gainean... Esate jendari, kontuz, eta ni nengoen hor estenatokian, eta pentsatzen nuen, ostre, eske, zuzendaria hori egiten... Pasakable bastaintzen, bai. Bai, eta gaina, etzan jendia erori... De milagro, bai, jendea... De milagro. Tropezo egiten zuen, estropezo, bai. Gero beste batzutan, antzoki barrutan, Ricardo Arregi kazetaritza-sari batzutan, atzen naiz, genezkala, sariak ematen zian bitartean, emanaldiak, ez musika emanaldiak genezkan, eta ni momentu hortan, nire nagusia zana, EITB-ek erretransmititzezun ekitaldi osoa, eta behaz zeon espinganilloakin, kanpoan zeon realizazioko jendiakin hori dana koordinatzen, orduan nineon auditorioan dana ematen. Eta momentu batean pasazitzaitan, abesaritako bat, nijun nitzan ez, kamerinoa bisatzea, 2 minutu barru joitegea, eta nik laguntzen nien, eta momentu batean, artistetako bat junitzen kamerinoa, eta etzeon. Hasi nintzen, bueltaka, eta etzeon, da ni, egon nahi zen mendula 10 minutu, pertsona hau, desintegratu inda, nun dao, baina atea inber da. Kande guzti galdezen, norbaitek ikusi du, mesedez. Eta ja, jo nintzen gora, eta ja, eske, atea inbertan, poste baten atzian. Poste batean atzian zeon, bere gauzetan pentsatzen, ja, konzentratzen ez, ateatzeko. Bera prest, behintzat. Bera prest zeon, baina pixkat osoa subola momentu hortan ez, bakizu, estera aurreko momentu hoik batzuk behar dutela ez, sartu, kanalizatu. Bueno, bai, infartoi desente handia izan zen.
Baina, bueno, Ostras, imaginatzen dut. bai, oain arte esan dezaket sortia aukietela, dana atea indala. Ongi, bai. Igual pixkat behan du okerrenian, baina atea dala. Nik pentsatzen Toko madera, Bai, ni ere. Zakito muy burro de baina. En plastikoa dana, a ber. Bai. Eta adosekin zu intentzioa duzu jarraitzeko baita, ez? Bai. Bueno, badaukagu orain, karo, ze hau emititzen denerako egongo gara udaberrian, osake boloak egiten hemen Nafarroatik. Bai, eta gaina esan dezakeu. Nafarroa ingurun ibiliko gea. Gobernuko memoria eta bizikidetza sailaren eskutikan, ez? Aurreago, bueno, ja, emititzen deneko ateako da, baina bai, behaien sensibilizazio kanpaina baten barrun, eta, bueno, aukera aukiko deu. Hemen ingurun ibiltzeko eta eguraldi honekin kalian performantza egiteko. Claro. Eta gainera nik uste performance horrek zabaltzen duen mezua oso interesgarria dela, Osa, niri kontatu zenidatenean proiektua, nik uste, bueno, oso beharrezkoa eta gero oso denbora txikian kontatzen dira errealitate oso gogorrak, baina entzuteko oso beharrezkoak direnak, ez? Eta askotan ez dut onak ezagutzen. Eta hori ez da, horrelako, ez da astuna, ez? Azkenean 20 minutu irauten du, 25 edo, orduan... Ez da bate astuna, gaina, bueno, zutani barruan gaudenez, eta ez da, amakigu hau, uztaietikan, bueno, ekainetikan, ensaiatzen. Oso intentsua da, esan bezala, ez? Gertatzen den performanza, gaina berezia da, nik uste sortu den formatu hontan, publikoak parte hartzen. Bai, antzezlanean integratzeko dakan modua desente berezia dela eta erdigunean jartzen zaitula zuri ikusle bezala. Hortaz aparte, hori ordu erdiko antzezlan bat, 20 minutuko antzezlan bat dela, eta inguruan gauza asko gertatzen dira, adibidez murala dago, gero Fermin dakau ere bai, ez, zurgin bat dakau aulkiak sortzen, nahi ez, gaina berrabilitako materialetatik aurrera sortutako aulkiak diala, bere garaien, lehen urtean egin genunean antzezlan honen aita izango zen aporofobia stop, antzezlanetako egin genuen lan azala, aktoreak beraiek eukizuten ez, espazio bat, nun sortu zezaketen behaien kriterio artistikokin, eta ontaz hitziteken eginean buelta hortan, sortu zituzten aulkiak, oso bereziak dianak, ez, pixkatela, estilo Frankenstein dianak. Bai, baina superpolita. Baina diseinu puntu oso polita dakatela, ez? Eta behek sortu zuten mobiliarioa eta atretzoa, eta kasu hontan ere, ez, pixkatita lotura hori, pertsona eta materialen berrera biltze horrekin. Eta, bueno, honekin, nik uste zutan niri pasatzea egula, ja oso sartuta gaudenez, ez gehala oso konstiente, ze impactu dakan mezuak edo antzezlanak berak, ze gogorra da. Eta gainera protagonistak dira haiek, azkenean egoera hori bizizan dutenak daude horrez dena tokian, ez da antzezle bat, dagoela hor, ni naiz bakarra, baina gainontzekoak, eta nik uste hori dela, ni prozesua hasira, joaten nintzen etxera nahiko mugituta, onkituta, eta orain jendea lagunak edo etortzen direan ikuste esaten didate, ostras, mugitu egin da, intensua da, baina... Jendean egarrez gunda. Bai. Jendean egarrez da, Iruñako ingenuen boloa, baluarten ingenuen bolotikan, jendean egarrez guntzan. Eta nik gatu izango, bai, ez? Claro, guk ja oso janda dakau gaia, guk harremana dakau, ez? Protagonistekin, eta guk, ezakit, nahi behintzat pasatu zait, akitze egoera titeatik handatu zen, baina ja pixkat lagun bezala dazkau. Ai! Orduan, oso arrarua da, eta gaina, hain eskerra honekoak dia behaiek, dakate prestutasun bat, eta ja, dakate kaio bat, esan beharra dao, kaio bat dakate publikoan aurrian, bai, ere irisek, protagonistatako bat egoiak esan den du, beha, artista sentitzeala, eta, baina, eske badira. Badia, baina ze alduntze izan da, behintzak ere bai, ez, bi urte, luze, ja, 3. urteako, ez, gabiltzara behiekin lanian, ontan ibiltziak, orduan, bueno, ez dakit, berezia da, eskaintza berezia da, ez da, ez dakit, gogorra da, berezia da, baina beharrezkoa da. Bai, eta gainera motza denez egiten da, ligeroa, ez da astuna eta horrez, gai hauek
luze jorratzen baldin badira baita ere, izan daiteke pixka bat, arakiri. Baina tarte txikikoa denez, jasotzen duzu mezua eta gero duzu denbora hor, ja... Bai, eta gaina ez, aukera tartetxo idakazula, bukaeran publikoak ere daka tarte bat, hausnartzeko eta sentitu dutena, esateko ere bai, eta nik uste dut oain arte egin dugun guztiakin, eta egin ditugun boloekin da dana, jendeak hori oso eskerronez hartzen dula. Ez, osea, momentuan feedbacka emateko aukera hoi. Eta gehiago... Katarsi hori, bai. Bai, hoi da, guztiz. Oso potentea da. Oso ongien, pues honekin bukatuko dugu, ja. Bueno, ez. Haukat beste galdera bat zuretzat. Ez dakit entzun duzun lehen zentzen den horbean, esan dut igual aurreko gonbidatuak... Por qué? Azkeneko galdera ez dut nik egiten duzue zuek. Osa, hau da, aurreko gonbidatuak egin duzuretzat eta zuek egin duzu urrengoarentzat. Eta, bere galdera da, zein da interpretatzea gustatuko litzaizukeen pertsonai literarioa. Zure kasuan ez ara aktorea, baina izan daiteke ilustratu, edo izan daiteke performance bat egin horren inguruan. Bueno, bakat, nator publi iseo. Ala! Nao... Iseo gustoko duzu? Asko. Nafartarra dira, badakizu. Bai, badakit, eta gaina olentzero kekarretako oparia jarri berri dut, honekin nihua, zehazki, gustatuko litzaiake pila bat, Iseoren urrengo dieskaren portada itia, bai. Oye, pues deitu jozu. Ke? Horrela egiten dute jende famatua zego hau ez? Bai, izan daiteke. Hor dakat. Leire. Claro, hori da. Ez baina izugarri gustatuko litziak zerbait da, gaina oso fana naiz eta bai. Ke guai. Pues primera, no? Igual sukadatzen da hemen zerbait. Aberegila dan, egin zure magia. Entzun, Xedez. Bueno, mila esker. Ez, horrengo zure txanda. Oinik. Despistatuta nago nien. Eske, URA tartean, eta horrein zu. Ja, libratu nahi zenuen, hau zu umirgo goratu. Ja, suposatu eten, nahi tokatuko zait, baina ber. Jolin, bazakite, hau da galdera puñetero bat. Izan daiteke sakona, izan daiteke arterekin lotura duena, izan daiteke... Gaiztu izango naiz. Arteko irakaslea naiz, hau esan ondo emate zait. Bai, gaiztu izango naiz. Idatziko dut. Bai. Urrengo pertsona etorrikoana sortzaile bat da. Bai. Ozein... Esan basu, igual dagoela hortik. Bale, esango jot. Ze sortuko zenuke zure buruari oparitzeko? Ostra, muy guai. Oso guai. Zaila da, hau nahi iteate eta nigarrez nihua. Ja, eske, batzutan zain zaigu, ez? Bai. Ni egiten ditut pultxerak eta belarritakoak eta bar, eta batzutan zain zait... Zuretako poria izan daiteke, Claro, bai. Hori nago a tope a fuego, egiten familiaren tzatze. Olentzero egunerako ez idan demorarik eman, ordan hori nago... Emango diet gauza horregunean edo. Eta bihotz bat nekin ez esertzeko. Perfecto. Plan, pixkat gaiztua izan naiz, baina maitasunez. Bai, guztiz. Baina gila da, nahi galdera honek kortozirkuitu ingoliakela eta kostatuko litzaiakela. Osa, pentsatu beharreko zerbait. Kostatuko zaio, seguro. Pues primeran, pues hortxe, por joango gara. Pues mi esker, Jone. Zuri. Zortion, proiektu guztietan ikusiko dugu elkar. Bai. Bueno, por kujons, ez atzen moduan, Hoi da, gu bai. Bestela bakizu produkzioa gana izte llamo. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.